epa laguno, ken getorri lastotxabelen kanalean, ni lastotxabel naiz eta engonetan ba, batalla inoso berri bat dakarkizuet eta kasu honetan ba, mauztun arteko batalla bat izango da. Askok dakizuen moduan Warhammerren gizakiaz aparte muztroak eta animalia mitologikoak daude uren artean borrokat eta bare trengotan ba badaia berezi bat dakarkizuet eta izena jarri dio derraldoien bataia. Erraldoiak mota askotakoak daude, alde batetik kausaren gerlariak daude eta bertan ere dituzte erraldoiak hauek kausaren deformitatea eskutsatuta daude eta lere oso erraldoi potenteak eta gogorrak dira, eta beste batzuk orkoen erraldoiak izango direla ba filmetan eta baragatzen diren erraldoien modukoak eta jarren dituen euren artean borrokan, eta dakizuen modua beti jarri behar da komandante bat, baina komandanteak ez du garrantzirik bataia honetan. Dikusteko erraldoi ejertzito berdintzuetatik zein aterako litzateke irabazle, biak beldurra sartzen dutenez ez dute, ez diote iesari ekingo. Aurrerago pentsatuta ditut beste zenbait bataia inoso egitea eta horretak ere aprobetsatuko dut alto elfoen mod hori ba unitate esan nahi handia dutenekin egiteko. Ez dakit noiz egingo dudan, baina bueno, eta jau azke kargatzen den eta ba, zen aterako da jaslorekasionetan, kausaren erraldoiak edo orkoen erraldoia. Hemen agertzen dira unitate batzuen estadistikak eta bat ikusten duzuen moduan gutxi irango du eta joango gara apur bat erraldoiak ikusten, ezberdintasunak eta bar ba saltzen joateko. Bueno, esan dizuen den moduan, erraldoi hauek kaosarekin nahaztutako boterekin daude. Begira hemen bere bi adarrak, bere aginak apur bat zuntzitutak edo ahotik ateratzen zaiola. Gero hemen ba zapi antzeko bat ba bere zatiak eta bar ez ikusteko, izatez ez dakit erraldoiak nola sortzen diren. Gero hemen ba arma simpleak eta brazalete simpleak eta hor ba zuhaitz batekin egindako mailu antzeko bat edo porra antzeko bat. Edoren joango gara beste ba erraldoiak ba ikustera, hau erraldoi tipikoa baina gizaki itxura gehiago duena eta ba zuhaitzekin eta barrere behin duela porra antzekoa da. Temango diogu hemen nahiz eta korrika doazen badirudi oinez doazela eta uzut karga modu sinematografikoan ikustea askoz ere politagoa izan daiteke. Hau izan daiteke izango dela indar arteko ba erasoa. Beraz jarriko gara hemen eta ikusiko dugu nola den
Gara gaur badu zit, ba, kanpora ez dugulako berekin borroka. Nahi, eta horaz idire, ja, erraldoiak kolpeka eta silua jarri dugu atxerago, ba, eragin gutxiago, ba, izan dezan. Kamara eldoan hemen ikusten dugu nola den golpeak eta rematen uren artean. Eta nola zik baken dut dugun handik. Jarretzen dute borrokan golpe asko jasaten eta jadu daulez beteta. Eta ba, bueno, zenetek dira erraldoi gizakiak nola bitezateko orkoena eta erraldoi maltzurrak kaosarena hor. Ba, daude doles beteta hori ikusten da noa kaosaren erraldoi bat akautu duten hemen. Beste bat eta hemen noa jarretzen duten golpeak eta bar egiten hemen beste erraldoi bat hilda hor beste. Justo este bat hil berri da. Hemen ba erraldoi hori hil da. Hemen jarraitzen dute borrokan eta hor beste bat hil egin dena. Ez dut urertzen zer gaitik. Hemen bialtzen dugu silban borrokara eta jarraitzen dute hemen bataia bortitz eta ikusgarri hau batzuk ekin diote ieseari. Hemen hau jarraitzen du borrokan eta o, ba, nahiko min egin dio eta hor berrire ba joko du. Jarraitzen dute borrokan bi hau er. Horko kaudillo hor zapalduta dago eta Silbar ondo ordoa ba aurrera borrokara, naiz eta garrantzitsua ba ez izan kenduko dugu hau. Hemen bataia jarraitzen du aurrera, erraldoia guadoaz nahiko minduta. Hemen kaosen erraldoia jausteko momentuan dago. Hemen kaudillorko ere nahiko zauritu dago. Hemen jarretzen dute erraldoi honen kontra hau bizitza. Gutxi falta zaio, gutxi gara bera. Iek usten den nola ematen dion golpea. Ez izat ieseri egin dio. Nez hau bizitza gai dauk eta hau nola daukan bizitza ba gutxiago. Eta Silbak nola sartu den horkoa zuntzitzen bere arma eta bar gainera galdu egin du. Hemen bere eskutua eta bar hemen horkoa hilda eta bataia hau ba kaosaren erraldoiek ira ezin duten, aiz eta ieseri egin dioten eta bi gelditu diren ba ere ieseri egiten gutxi gatik irazi dugu. Tengo etzen apur bat emaitzak ikustera. Ba hori izan da bataia oso parekatua, niveles guztiak igo egin dira eta kaosaren ejertzitoak lau galdu dituen bitartean orkoena galdu ditu bos, bueno lagun, okau izan da den aurrengora arte, agur.